azpia mundua dago izarapean zerua. Aurrekoan, Fermin Muguruzak Zurriolako butakan esan zuen mekagoen dios, Guillermo Toledori omenaldi gisa eta haupa Guillermo Toledo. Fermin Muguruza badakizue, ez da txikikeritan ibiltzen, eta behira ze kartela. Esango nuke, zinemira saileko film batean ez dela inoiz egon hemen horrelako kartelik. Beraz, gaur, izarren azpian atala, egingo dugu kartelonen horren atzean. Mekagoen dios! Bukatzen ari zaigu zinemaldia, batzuentzat izaten ari da lehen aldia. Asteburu honetan berriarekin, DVD bat salgai, hause handia. Txillidaren biloba bati dioten zuna, esan omen duela rigortasun hori, Biardok dokumentalan, iztegiari ostiko hause erantzuna. Fermin Muguruzaren Blackies beltzak sorrarazten du Otis Redingen respect. Denogara beltzak sustraietan, poto eginagatik zuei respect. Rebordino zentzun datorren urtean, egon nahi dut egon epai maian, zinemiranez sail ofizialean, langostino gauero nire maian. Eta bukatzeko, Blackies beltzari erreferentzia eginda, esklabu beltzen abesti bat kantatuko dizuet. Sometimes, like a motherless child. Sometimes, like a motherless child. True believer, a long way from home. A long way from home. Sometimes, batzutan txorua naiten. Ta ja, egingo duena da ja, agurtu eta kontutan izan da, bihar izango dala, azken eguna, azken Zurriolako butaka, eta azken izarren azpian, azkeneko aldiz, esango dizuet denoi, bihar arte aio, bihar arte aio, bihar arte aio.